Hoxe da rampa, talezko rampa bat hemen karkabilan. Hau sartzen denantza, salto iteko la. Nengo aldeu. Gailegorrekak joku asko emoten deu, eta beste joku hori zein da. Bueno, hor gabizeneko ikusten, trampolin honetatik bera piraguaz saltoko daulelau, eta gero nik hidrospizonegaz. Zakit, hemen sorpresa dauz, momentu bakotxean, zezor barri dau. Zer eneko, ondo daudo zer? No? Ondo dago bai. Abiadura handia hartzen da, eta gero harrera da min hartu dezakegun lekua da, uretan sartzen geharien. Ni, zuzen bantzen ja nahiko jolas, eta gero pikatzia pixkat muturra nahiko jolas. Lortzen badut, txapo. Eta zuk hidrospidakin, ze asmo daukazu? Ez dakit, lehenko eta behin ia gaina zen barri da. Agian oberena da hidrospitarekin joan, eta airian zaudenean hidrospita bota alde batea, eta buruz. Bai, ez bestela mini emoten dago. Hartu dezakezu. Bai, Zerako bine! Ondo, Bai, hartu kriston bine. Nuna hartu zemina. Hemen, gerrien danean. Bier egualeko gona jodite. Bigarren salto ez da gongo, kriston bine hartu dut. Oso motel etorri naz eta izin de...